Orain badakigu Hamasako hilobian aurkitutako gorpuak frankismo garaian fusilatutakoak direla. Aztarna guztien arabera esan bezala Jose Antonio Garmendia, Jose Agustin Garmendia eta Cruz Iribarren dira. Egiari zor bidezki iruditzen zait euren historiari ere gogoratzea eta errepaso bat egitea. 36ko irailaren 30ean atxilotu zituzten, udaletxean gela txiki batean eduki zituzten preso eta senideak bertara joaten zizkien bisitan. Urriaren batean, Tolosara eraman eta epaiketarik egin gabe exekutatu zituzten San Blas hilerriko paretaren kontra. Haien gertukoek urteak egin zituzten Tolosako hilerrika bisitan joanez. Jose Agustin Garmendiaren senideek bere emaztearen ondoan edukitzea nahi zuten eta Tolosatik Hamasara elkartzea erabaki zuten. Hilerrira bila joan eta ustez 3 zeuden lekuan 4 gorputz azaldu ziren. Laugarren hau txura guztien arabera Madrid edo deritzon gizaki batena edo gizonezko batena delarik. Esan bezala, gorpuzkin horiek Hamasara ekarri zenaren susmoa zegoen, bazekiten beraiek nola ekarri zituzten eta arantzadik hori zertifikatu digu. Eta beraz gaur guk udalbatza guztiak esan bezala rekonozimentu egiten diogu, rekonozimentu instituzionala, ondoren Hamasara igoko gara eta behin betiko deskansu emateko gorpuzkin hauek bertan urteratuko ditugu. Hemen izan zen azkenengoan, esan nuen, gerra galdu egin duela, baina etorkizuna irabazteko prest gaude. Eta hori da, nik hemen gaur baratxinei dudan konpromisua, etorkizuna irabaztekoa. Eta harako kasuetan, eta oso emozionantea da, gorpuzkin hauen horrean egotea, zeiten dugu egia behar dugula ezagutu, justizia egin behar dela, oroitzapena mantendu egin behar dugula, eta erreparazioa exigitu. Kasunetan egia badakigu. Aritza eta arantzaderi esker egia badakigu. Asko, bazerkitena, erosupatzen zutena, baina kasunetan zertifikatu egin da egia eta horren aktak, edo nikolatoko ditxu alkateak. Justizia ez da egin. Gerra amaitxu zan frankismoa, ustez amaitxu zan franko izan, baina justizia ez dugu izan Euskaldun hor. Oroitzapena sekula ez dugu galdu, eta horri esker gaur gaude hemen Euskaldun hor, gerra galdu bai baina oroitzapena ez dugu larko galdu. Eta erreparazioa Cruz, Jose Agustin eta Jose Antonio ezin dute erreparazioa jaso. Baina gu etorkizuna itabazi egin dugu ere bizene. Eskerrik asko. Hemen daude Jose Antonio Garmendia, Jose Agustin Garmendia eta Cruz Iribarren. 1936ko urriaren batean Tolosako hilerrian fusilatuak Frankoren gudarosteek. Bere sorterria nekez uzten du sustraiak handituenak. Amasa Bilabonan 2014ko martxoaren 29.
Bueno,